Nafarroan, Nafarroa beherean, Nafarroa garaiarekin muga-mugan, Baigorrin dago Etxauzia jauregia. 11. mendean eraiki zuten, eta mende luzez, Etxauz leinua izan zen jauregiko eta Baigorriko bizkonde. 11 aldiz aldatu da jabez jauregia, eta aldatu da jauregia ere. Eta 2014 urtean sortu zuten Etxauzia nafartarren etxea Baigorriarrek, eta jauregia erosita, 4 ardatzeko egitasmoa ezarri nahi dute bertan. Ekonomia, kultura, diaspora eta historia. 4 ardatz eta helburu bakarra, zubiak eraikitzea, izan dadin, gaztelua zu. Amikuzeko irratia. Eta Irulegiko irratia entzuten duzue. Tokiko komunikabideak izpide izango ditugu Zebrabidean Gasteiz eta Donibane Garasiren arteko lotura zuzen Alabedi irratia eta Irulegiko irratia Jojo Bidart irratiaren sortzailetako bat. Egunon? Egunon. Orain Donibane Garasiko estudiotan aurkitzen gara, baina irratiaren lehen emisioak ez ziren hemendik izan. Egia, lehen saioak egin ginituen Irulegin berian, orteik dator funtsean gure irrati unen izena, Irulegiko irratia, lagun baten etxean, eta txalde bat zen, eta txalde hortan gela tipi batian, gamara batian plantatu ginen, lehen saioak handik egin, eta hortik laster gero, ondoko urtean edo urte pareaten burian, saetxean zen arditeian sartu ginen, eta hor laguntzaileekin, eta arditei hori berriz ezarri ginuen behar zen moduan, estudio handiago bat egiteko gizana. Nolako harrera izan zuen? Hasieran, ez da hain errez izan egia egan, astapenian baitzen giro aski komplikatu bat edo tentsiokoa eskualerian, iparaldean, urte haietan, nola beraz ikastolak ere ziren begi honez ikusiak, eta ordeon jende batzuek gogoetak egiten zituzten zer da ono tresna hori eskuaraz ari dena, susmoak sogarazten zituen eskuarazen edo abertzale mundutik hurbiltzen gauza oro. Baina frango laister eta sartu ginen jenden usaietan eta jendeak hartu ziren lan polita egiten altzela irratiaren bidez. Noiz izan zen lehen emisioa? Lehen emisioa, entxegoak eta egin ginuten 81an, orduan eta izan baitzen eta lege berri bat posibilitatea maiten zuena irratia sortzia eta 82ko urtarrilan lehen saioak abiatu genituen beraz irratiz. Ondoren arroza zarea, beranduxeago etorri zen. Bai, pixka bat berantxago, zeren eta 86an izan zen, beraz, kasik 5 bat urteren buruan, arrosan eskualegia zuzenean festivala sortzeko xedea hartu ginuen piztu elkartearekin, hobekio eran piztu elkarteak zaukun proposatu, eta arrosa herrian sortu zen, eta arrosa herri hortan festivalarekin bisare eta muntatu genituen, bat frantzialdeko, beraz, herrietako irrati libren artian, eta beste bat eskualerri guziko, beraz, azpi probintzietako herrien artian, arrosa izena hartu zuena. Tokiko komunikabideak beraz, nolako garrantzia dute Jojo? Garrantzia handia uste dut, zeren eta astapenetik ikusten giren behar bat bazela eskuara sartzeko eta tokiko berrien eta sortzen ziren dinamika ezberdinen berri emaiteko. Eta ikusten dut, beraz, bide hortaik segituz, jende hainitzek hori gogoa dutela, eta gaur egun oraino hori atxikiak direla jendeak, eta sail hortan bada zer egin. Uste dut, eta jende batzuek ere hori erraiten daukute, haikako lagunek eta beste, alde batetik, eskuararen transmisioa, pixka bat,
etenda, parte batean seurik ipar eskolegian, eta hor familia askotan ikusi dugu, berrogoi urtez kasik, nola burrasuek ez duten guziek beren aurreri transmititu euskara. Horten biztan dena ikastolek eta eskolek baute garrantzia handia transmisio horretan, familietako ordezkatzeko, baina komunikabideek ere bai. Eta hor sail hortan uste dut laguntzen dugula, pixka bat eskuararen erabilpena sustatuz, preseski jendek bere egin dezaten euskara. Eta eskualkain artean ere bai. Hala, Siberoko butzarekin ari gira Antxeta irratiarekin orai eta beraz Endaia eta Irun eskualdean eta Hondarribiko eskualdean eta eskuara desberdinak dira eta ahozko komunikabidea izanez, beraz eskualkiek baute tokia eta eskualkien arteko lotura bat ere egiten dugu. Jojo Bidart Irulegiko irratiaren sortzailetako bat eta gaur egungo ahotsetako bat, eskerrik asko. Zueri, mil esker. 10:20 minutu kirol albiste itartea egingo diogu errukbian Martxin Legiza zein da azken unea. Una eta atxalde untan Euskal Irratietan berehala kirolari tarteinu bat irekitzen dakugu, Nafarroaren eta Banier taldean arteko partida segitzen dugu berehala Antikez zuzenean Antxon, zuri hitza! Gure jokaldi gehienak euskaraz egiten ditugu, alde batetik parekoak, aurkakoak ez baituzte ulertzen gure jokaldiak euskaraz. Hemengo jokalarien hizkuntza gehien bat euskara da, eta nire ustez lotua dira hori. Horritziren noiz hasi ziren eta nola hasi ziren errugbian jokatzen? Hori asfaldi zer. Hasiko zira serioski! Dugu txalotu egiz? Inaut. Horritzira, noiz eta nola hasi zinen errugbian jokatzen? Bai, hasi nintzen pilota utzi eta gero, gaztetan, ama hiru urte nituelarik. Eta gero, geroztik hemen Nafarroko ekipoan ari naiz. Eta zu, noiz hasi zira errugbian? Nik zure bidea segitu dut, baina eruskien nintzen lehenago hastenal. Eta hemen Nafarroan nintzen eskataldirik, joan behar izan dut Baionara. Eta beraz, hor hasi nintzen 19 urterekin permisa ukan eta. Eta aldiz orain nuntza da, neska talde bat irikitzen dute Nafarroan. Azkenean neskak sartzen dituzte taldean. Aurten lehen urte izanengo da neska talde batekin. Nuntza da? Bai, biziki. Zten da garatzen. Beraz, hasi nintzen, egan bezala, dola 5 urte errugbian. Segidan bigarren postuan hasi nintzen, eta aurten hasi nintzen pixka bat lehen lehora pasatzen eskuinan ari nintzen Espainiako selekzioan. Eta aurtenik ere, aurten izan aldaketa handia, aurten ere hasi naiz Espainiako selekzioan jokatzen. Baionarekin baitugu 2 entrenamendu hastean, eta gero nire aldetik gehitzen ditut 3 edo 4 entrenamendu hastean gehien bat selekziorako, egiten baitigute prestaketa fisiko berezi bat. Eta ondan gorputz izikitako erakasleniz, beraz lana eta prestaketa fisikoaren artean entzatzen niz aterabideak eta demoratz maiten dena egiteko, baina horrek emaiten ditu aste biziki beteak. Aurtengo sasoina lehen amatorren lehen mailan pastu dugu. Eta hor, piskatzaila zen, zentaz gugira Frantziako amatorrak, egiazko amatorrak. Beste guziek dirua unkitzen dute eta egiaz kasik dena profesionala dira.
Eta hori pixkat gozatzeko emeia gehiago maiten zuen sasoin horrek, eta ara, egin dugu, baina ez aski zentaz berriz behereko mailarat elortzen dira. Gero ez da bakarrik errugbia. Bada ere hirugarren egonaldia, lagunekin, segizarekin eta egoiten girela, eta jateko gasne pixka bat ere bai. Bai, eta pesta pixka baten egiteko ere. Bai, dena elgarrekin bat da. Hartuko duzue gasna pixka bat? Moztuko dauzuet. Ogi pixka batekin. Gazta. Zertarako? Hamaiketakoan jateko. Hamaiketakoa? Zertarako? Atsedena alaitzeko. Atsedena? Zertarako? Lana arintzeko. Lana? Zertarako? Larreak mantentzeko. Larreak? Zertarako? Txerriak ibiltzeko. Txerria? Zertarako? Kintoa sormarka indartzeko. Kintoa sormarka? Zertarako? Eskualdea bizi berritzeko. Bizi berritu? Zertarako? Bertan lan eta bizitzeko. Bertan lan eta bizi? Zertarako? Gazta jateko. Kintoa marka 2016an ardietsi da, baina 14 urte lehenago izan gira marka horren ardiesteko lanean. Eta egia da, pixkat paraleloki, baina norabide berdinarekin ereman dugula lan hori, egan nahi baitu. Helburua da beti sentsu baten atxemaitea gure ibarjarentzat ona dena, lekuko arrazak, lekuko arrazekin lan egitea, arrazoen tximple honengatik, lekuko arraza, lekuko tokiari eta klimari egokia delakotz. Lekuko arraza horiek zaharrak dira, eta guk erraiten dugu beti guk ez dugula deus asmatu, gure burrasuek eta haiek baino lehenago gure aitatxia-matxiek eta arbasuek lan egin dute arraza horiekin. Horiek desagertu ziren, ez baitziren aski produzitzaileak, eta guk gaur egun zer egiten dugu, produzitzaile arraza horiek hemen direnak orain kentzen ditugu, eta berriz goaz lehengo arrazetara egokiak direlakotz eta haragi bikaina eskaintzen dutelakotz, eta hemengo etxaldeak bizi iturri, diru iturri hobea ekartzen dutelakotz. Gure enpresa deitzen da Zurlan, Skop bat da, Skop kooperatiba bat da, eta 18 langile gira ba, enpresan. Aigira ere ofiziale kooperatiba batean, hemen Baigorrin, sortu duguna 2013an. Eta hor dira Baigorriko 17 ofiziale, desberdin. Gure nagusia, erretretat abian zen, ordean ez baitzin segidaik. Proposatu zin gu langileak nahi baginin segida hartu, bere enpresaren segida hartu. Eta guk lotu ginen proiektuari,
eta berak proposatu zaukun, zautzen baitzin untsa jasateko historioa eta kooperatiben mundua, zendako ez egin kooperatiba bat. Ofiziale kooperatiba sortu ginen, atxemaitema ginen, behar zela denek elgarrekin izan lanean proiektu baten montatzeko, etxe proiektuen montatzeko egeskio zela denen artean lania itiako. Hori sortuz gioz, oartu gira denak elgarren artean mintzatzeko, eman dezaun bi zurgin gira, zurginen artean erresa da mintzatzea, zenta bi enpresak helbururat abian dirako. Ez gira bat bestean kontra, baina denak elgarrekin eta lan egiteko erresa hau da. Batzuek eusten diote barnealdeko bizitzari. Batzuk joaten dira barnealdetik kostaldera. Batzuk joan ziren. Beste batzuk itzultzen dira. Eta batzuk aspaldi joan ziren. Eta ez ziren itzuli. 1830 eta 1910 urten bitartean 200.000 euskaldun joan ziren Euskal Herritik. Nafarroa beretik asko. Baigorritik horietako asko. Ameriketara horietako asko. Artzain lanetan aritzera horietako asko. Hollywoodera baten bat. Eta ez ziren itzuli. Itzuli ez ziren askok eutsi zioten hizkuntzari. Eutsi zieten ohiturei. Eutsi zioten izateari. Eta haien oinordekoek ere eusten diete ohiturei, eusten diote hizkuntzari, eta itzultzen dira, itzuli ez arren. Itzuli ez zirenek eta haien oinordekoek osatzen dute 8. Euskal Lurraldea.
Izaiten alda, formakuntza ahloan langileak formatu behar dutelarik usu joan behar dute kostaldera edo hiri handietara eta zen adibidez entzatzea, ekartzea formakuntzak una barnekaldera langileak hemen formatu alizaiteko. Lehen urratx bat izan zen ere fibra optikoa ekartzea una piskat borrokatzea fibra optikoa una ere ekartzeko zenta bada fibra zabaltzeko plan bat, baina oartzen ginen Baigorrialdea gabe geldituko zela eta beharrezkoa da, nahi baldin bada enpresak hemen geldi daitezen edo enpresa berriak ere ona ekartzeko. Eni duritzen zait, ala ere jendea Ipar Euskal Herrian gelditzen dela ala ere, baina bada zatiketa hori barnekalde eta kostaldearen artean jendea edo kostaldean bizi delako han lan egiten baitu, edo bestela hemen bizi dira, baina egunero egiten dute bidea kostaldera joiteko lanera. Auto batzu egiten dituzu, behar bada eginen dituzu ikasketa batzu eta ez duzu arrunt ikasi duzuna eginen, baina zure ibilbidea egokituko duzu hemengo lan eskaintzari egokitzeko eta hemen bizi eta lan egin ahal izaiteko. Hor sortu dira, adibidez Baigorrin bezala osasun etxe bat nun osasun mailako langile guztiak biltzen diren, horrela elgarrekin lan egiteko aukera dute, ez dira bakarrik eta erreskiago egoiten dira hemen osasun langileak. Eta hola sortu dira, adibidez, Basin Nafarroa eta Siberuan polo edo osasun polo batzu. Bai, beti batzu joaiten dira eta errodak gehiengoa da, hala ere bada hemen bizitzeko nahi hori, hemen gauzak antolatzeko. Erriko gazten artean trukaketa bultzatzen du eta hainitz lotuak dira erriko besta talde horiek. Gero badira beste elkarte batzu, adibidez Basaizea, hariko dena trukaketa adibidez Nafarroako errien artean edo Nafartarekin trukaketa bultzatzen eta adibidez Nafarroaren guna sortuz eta olako dinamiken inguruan jendea motibatzen da eta emaiten ditu ere proiektuak, aktibitateak, astean zer edo egiteko eta EHZ-arena ere da Ipar Euskal Herri mailan erri guzietako eskualde desberdinetako gazteak biltzen dituen proiektu erraldoi bat, inen dituena ere zubiak egoaldeko jendearekin, proiektu desberdinekin eta gaztetxeak badira, olako gune desberdinetan implikatuz jendeak badu zer egin eta zer egin besta gogo eta trukaketa mailan eta nire ustez horrek ere laguntzen du. Hemen egoiteko gogoa hemen egoiteko gogoa emaiten du eta hori esker egoiten da ere pixkat jendea hemen, nire ustez. Dantza taldearekin etorri gara 15 bat lagun, baina urtero etortzen gara Herriberatik talde handi bat. Iaia hasieratik 40 urte ez dakit iaz edo dola 2 urte bete ziren. Nafarroaren eguna guretzat oso egun importantea da. Eta beti badaukagu azpimarratu da agendan,
etorri behar dela. Harremanak hasi ziren Nafarroan egunarekin, baina azkenean estutu dira eta badaukagu harreman pertsonal eta politiko eta sozial gure artean eta hor jarretzen dugu. Eta hasi ginen berez tuteran egiteko, ekainean San Pedron egiten da, eta hasi ginen horretarako hori zen gure helburua. Eta deitu gintuzten, zeo zer berriak arri nahi zutela, eta gainera herriberakoa, tuterakoa, ez pizkat mugatik aratago doan beste zonalde bat, tuteratik atera eta ezagutzarazi gure lana, ez? Eta bereziki batzuk etorri izan gara txikitatik gurasoekin eta aurten esan genuen, egingo dugu juerga gutxiago eta joango gara dantzatzera, eta egia esan oso gustora. Goizan egin dugu karrika dantza, eta hasieran beti urduri, ez? Baina gero ikusten duzu jendea eta jendea txaloka, eta gainera hori tuterakoa garela esan da, jendea etortzen da gainera, oso pizkat. Eta gainera galdetzen zeguten, jantzi hori, zaki zer bat, nongo azarete, eta tuterakoa, zeinen ongi, baigorrin, tuterako batzuk, ez, bi aldeak elkartu, eta bai, oso polita. Nik ez du desberdintasunik, mugak hor daude, baina guretzako ez dago mugarik, ez da.